Hemen ari gara larunbata goizean, bezperan erdi desmontatua utzitako gure tresneria guztia prestatzen. Hor ikusi daitezke gure aretoan, fisikako aretoan, zeuden beste parte hartzaileak. 15 bat ginen guztira, Espainiko leku askotatik etorritakoak. Hidrostatikaren inguruko esperientzia ziren, debatzen laun egiten ditugunak, eta ikasle hauek aurreko ikasturtean ikusitakoak. Hemen dugu ane, inguratu ziren ikusle batzuei hidrostatikaren lehenengo esperientzia, likidoek egindako presioarena azaltzen. Ikus daitekeen bezala xehetasun osoz. Hemen eneko flotabilidadearen gakoa ikertzeko genuen simulazio baten azalpenak emanez. Eta gero, hasten da prestatzen Arkimedesen printzipioa ikusteko esperientzia. Honetan, gorputzen pisuaren neurketa hor ikusten den sensoreak egiten zuen, eta kanoiak pantailan proiektatzen zuen. Ostiral arratsaldean, Radio Euskadiko La Mekanika del Karakol programak emanaldi berezia egin zuen, bertatik zuzenean. Programako kolaboratzaile bat Manu, Zientzia en Akzion edizionen antolatzaile nagusienetako bat baitzen. Parte hartzeko eskatu ziguten eta eneko eta ane bertara joan eta txukun aritu ziren gure proiektuaren inguruko galderak erantzunez. Eta hemen Xabi, flotabilidadearen inguruan ere argibideak eskainiz, baina oraingoan epaimahaiaren aurrean. Gutako bakoitzak zati bat hartu zuen bere gain epaimahaiari azaltzeko. Eta esan behar dut, ikasleak primeran aritu zirela azalpen argiak eta esanguratsuak emanez. Horregatik emango ziguten saria, seguru asko.